Gernika-Lumoko Donteio kaleko 10. zenbakiko teilatuak su hartu zuen asteartea arratsaldean. Sua 7:45 inguruan hasi zen obretan dagoen edifizioan eta hainbat familia etxeetatik atera behar izan zituzten prebentzio neurri gisa. Suhiltzaileek lan egiteko kalea itxi egin behar izan zuten eta ondorioz Ibarragirre kaletik zioazen ibilgailuak Beko Ibarrara doan tren pasabidetik eta Adolfo Urioste kaletik desbideratu zituzten udaltzainek. Segurtasun saiak jakinarazi duenez, etxe bizitza utxik zegoen sua piztu zenunean eta ez da zauriturik egon. Sutea zerk eragin duen ikertzen ari dira orain.